Akabatu ginen hau zue? Saiatu ba! Oh! Ez nauzu emango! NPC tonto, hiek! Araia! Zer! Aitaren etxetik etorri berri zara, eta jada zaude jokatzen. Barkatu, joan berra dauka. Araia! Banoa! Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ez gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ez gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Power up! Astetan behin, maleta egin eta etxezalatu. Zerbait egin behar dut. Bai, zure boterekin. Zer da hori? Nire WhatsAppeko tono berria. Ba, igualo eta aldatu, Batera egon behar dute. Kurrituko zait zerbait. Ulertzen dut lagun nahi izatea pitzin, baina... Benetan uste duzu zure eskontua dela? Zure intentzio ona da, baina... Badakit. Gertatu da. Benetan, aldatu tono hori mesedez. Orduan, boltakor kapitaina bizirik zegoen. Jauna, zurekin hitz egin behar dut. Ara, ja, zertan nahi duzu laguntzea? Botere gehiago behar ditut. Zertarako? Nire gauza konpontzeko. Ze gauza? Etxeko sua. Bota ura? Benetan gauza honak egin nahi ditut bakarrik. Ezin dituzu zure arazo guztiak indar horren bidez konpontu, Araia Agirre. Eta horregatik ez zenok egin behar, ulertu duzu? Bai. Hau, bizitzaren beste lekzio bat da, eta ni gabe ere ikasi beharko duzu, Araia Agirre. Jaitsi volumena, telefonuz deitu behar dut! Ez, Zerbait egin dizut, ala zer? ez, zuk ez duzu inoiz ezer egiten. Gurasoen mobidagatik ari baldin bazara. Ei! Zure neba naiz? Ez bai da zuen txuten konturatu egiten naiz? Nire neba. Enauzu asko ezagutzen. Ba, nahikoa. Zergatik pasatzen dezu beti? Eski ez duzu inoiz ezer egiten, tio. Ez da gure asuntoa. Ja, baina... Haiek salbatzea ez da zure misioa. Baina fijo zerbait egin dezakegula, Ez dezu lertzen. Beraiek dira helduak. Nire kulpa da. Ez da zure kulpa. Haiena bakarrik da. Zu saiatu ainarin esan ditzen. Nintzen horretaz ari. Ei, ulertzen dezu? Gauza batzuk ezin ditut aldatu. Baina dena kaka bat da. Bi etxe, ama beti matrakarekin. Beno, bintxat horrek superboterak ematen dizkigu.
WhatsAppeko tono aldatu behar dut. Zergatik jarri duzu guztiek ton hori? iPhonearen aktualizazioa da. Baina, pentsatu. Gabonetan, opari gehiago tokatzen zaizkigu, ezta? Bai. Gaizki pasatzen ari garen ez. Egoeraz pizka-pizkatxo bat aprobetxatzeko eskubidea dugu, ezta? Araia! Lagunduko didazu, mesedez. Lasai egon. Nik lagunduko dizut. Pixka-pixkatxo bat aprobetxatzeko eskubidea daukagu.